Moia hortzi, beltzean hoska, bertzean... Hasi izan pluralean nabil, esango nauke izan lehikela ba, ni singulararen eta ni pluralaren arteko elkarrizketa bat, holan arraro geratu leke, baina bueno, ni eta neure buruaren arteko elkarrizketa arraro moduko bat. E... Gero metafora asko dauko bai, irudi pila bat, araruak e, suerta baldienak, eta kaso sorta ulertzea eragotzi aldotzienak, segun ze pertsonari. Baina esango nuke, irudi politak sortu ditu dela, e, bere bizitzan daukon zentzasinu batzuk edo bizipen batzuk e, ba, irudira ekartzeko balioko dotzienak eta benetan ba, identifikatzeko errazak dienak. Hori bat gutxi gara bera esateko naukena, beste hainbeste gauza baduket, baina esango nuke sorti edala importantia hemen eta duen abesten abestera jarrekonaz, bai? Sortzi bertxo edien eta pluralean nabiltako izena. Horren gara nomada, hain jende errari, motxila bat daukagu ez hiru ferrari, karakol gisa gabiltz eskerrak berari. Bide ginez gure barruko errari, kontra esateko aski direnez berbabi, marra gris bat pintatu nahi diot zebrari, amorruz begiratzen diogu gerrari, ta gero bihurtu oigara gerlari. Zeirugarren gerra, ze gerra nuklear, hain kanporantz begira ez da egon behar, minetan ezin badu nork eman bestear, geure kontra gabiltza urteetan zehar, lubakietan solik egitean negar, burkoak dira itxaso mediterranear, mundua zeboro bizitza bizitza zezeiar. Beti asteke baina beti amaitzear. Naiziren stea biur daiteken erritu, Berdin daze emagin erizain mediku, Ez min batzuk ezingo ditugu erditu, Betiko izango gara ama emeritu. Egiak handaitezke baina ez liseritu, Urdalak burua ezin badu obeditu, Oka egin gabe ezin gaitezke gelditu, Galdera ikur batek zenbat seme ditu. Eredu bilakatu genuen kandinski, erruz harrika bota bain eta berrizpi. Sekula inorkesan ez dituen izki, denako jukatzeko kartsuki bortizki. Infinituarekin gabiltza bekaizti, Eza esan ezin dikiugun denak baitakizki, baina post sorginaren sirristim irristim, otxak ez du konpontzen dagoena gaizki. Hain gara normatibo, baina heterodokso, hanka pera iristen pinotxo, ilunetan argia argitan inozo, denari barnezua korrela diotxo. Hilbete gau ez izan gaitezke bihotxo, beraz bide estu eiego nobetoso, zentzun arteleni karreta geroso. Gorputz batean baina libre gara oso. Pluralean nabilzen inaiz bi ezbata. ez ez doa nire alde ez bestea ez bata. Bi baten kontra beti izan denez trampa, aldatu nahi konuke daukadan estampa. Sentipena bihurtzen baitzaite restanta, begizuloak bihurtu aurretik ezkata, puntak kamustu zegin nahi dut neure zanka ni apurtzeko kapaz den nirik ez data. Ito garri zait nire azaleko klima, zenbat izerri txaskor urreta toksina. Almazena bihurtu dadin markesina, nire barruko ezpata guztien esgrima. Piskanak ari zaitarima, erdi harri naizenez erdi gelatina. Erdi aurriak erdi kapera sixtina Erdiko puntu hori da autoestima Paper baten aurrean itxaroten jarri Ta huidazten egon naiz buru belarri Esan gura nahi oso, esan nahian larri Baina barruko iratxo denak iratzarri Tinpanoan euken ez, lastanen egarri, talakorik egin ezin denez sarri, hau autopari bat da ezpada igarri. Ulertzen hauenari ari, puxtarri. pustarri. Ez ditu urtu horaino, suge